Proposición de ley de iniciativa popular de regulación de la dación en pago. Diputatuen kongresuak onartu egin du aho batez etxegabetzeen aurkako herri ekimena izapidetzea. Hipotekak kaltetutakoen plataformak aurkeztu du lege proposamena ondorengo eskariarekin. Hipoteka ordaindu ezin dutenek zorra kitatzeko aski izatea etxea ordainetan ematea. Etxe gabe geratu direnentzat alokairu soziala bultzatzea eta etxe kaleratzeak atzeratzea. Ekimena ia 1,5 milioi sinadurarekin heldu da behe ganberara. Alderdi Popularrak honen kontra egingo zuela iragarri batzuen ere, azken unean atzera egin eta oniritzia eman dio lege proposamenari. Kongresuko PPko eledun Alfonso Alonsoren hitzetan, hobeto hausnartu ondoren tramitea onartzea erabaki du Alderdi Popularrak. Azken erabaki hau talde sozialen presioaren ondorioa izan dela esan daiteke, baita atzo bertan etxea hutsarazi behar zioten bikote batek bere buruaz beste egin izana. Bestalde, etxegabetzeen aurkako plataformaren kide bat atxilotu dute Kongresuan ekimen herrikoia eztabaidatzen ari zirenean diputatuei irainak esateagatik.